askotan. Lehen kolpea guretzat eta teak zabalik, Atletiko aurrean ezen inor makurtzen, eta partidak aurrera eta dena jarri da bero. Baina hau da gure eguna, eutsiko dugu gogor. Txuri urdinak gara, txuri urdinak gara. Kopa etxera doa, kopa etxera doa. Txuri urdinak gara, txuri urdinak gara. Gipuzkoa txapeldun da. Hey! Lukman agertu da, eta berdinketa sartu. Gero Jarzabalek, kapitain mitikoak, berri Real aurreratu. Baina Julian Alvarezek bi eta bi jarri du, eta arnaz astu zaigu. Baina ezen bukatu, ezen sekula erori. Marrero batean begi bizi esku sendo, penaltiak iri